Iruñerriko gazteak gara. Atzo, sistema kapitalista patriarkalak gazteriari eragiten dizkion kalteak salatzeko eta martxoaren 29ko greba orokorrera deitzeko kanpaldia egin genuen Iruñerriko Gaztelu plazan. Egun osoan zehar, aldarrikapen eta hausnarketa gune bilakatu genuen kanpalekua. Jendearen arreta erakarriz eta kalea gureganatuz. Baina goizaldeko 6etan, udaltzainen eta Espainiako poliziaren 11 furgoneta plazan agertu dira. Bortizki bota gaituzte kanpindendatik eta identifikatuak izan gara. Gainera, ondasun pertsonalak hartzeko aukerarik gabe, kamioi batean eraman dituzte gure objektu oro. Gaur ordea, hementxe gaude berriro. Iruñerriko gazteok Gaztelu plaza hartu dugu berriro eta irmotasun osoz aurreikusitako egitarauari aurre egiteko asmoa erakutsi dugu. Gaueko gertakariak gure aldarrikapenean berrestu baino ez gaitu egiten. Gazteok sistema kapitalista patriarkal honen eta berau mantentzeko onartu berri diren erreformen biktima zuzenak baigara. Gazteok subjektu izan eta gure alternatiba propioak eraiki nahi ditugulako etorkizun duinago bat landu asmoz. Horregatik, atzo bezain sendo eta inoiz baino zenago Iruñerriko gazteriari gonbidapen zuzena luzatu nahi diogu etorkizuna bere eskuetan hartu eta hurrengo osteguneko greba orokorrean parte har dezan. Era berean, gaurko egunean zehar Gaztelu plazara bertaratzera eta egonen diren ekintzetan parte hartzera deitu nahi ditugu Iruñerriko gazteak. Sistema honen aurka etorkizun duin baten alde, martxoaren 29an Gazteok grebara. Greba orokorra! Jakin ezazu ere, 7 aurrera mobilizazioak egongo direla eta eserialdiak egingo ditugula edo suertatzen dena. Igual de firme que ayer y más contundentemente que nunca, queremos hacer un llamamiento directo a la juventud de Iruñerria para que tome el futuro en sus manos y secunde la huelga general del próximo jueves. Igualmente, queremos animar a toda la juventud a acercarse durante el día de hoy a la plaza y participar en las diferentes actividades. Contra el sistema, por un futuro digno, el 29 de marzo, la juventud a la huelga.